Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kultur arloa aurten astearte Bazkal burukoan. Kulturari eskainitako irrati errebista da Kultur arloa. Eusko ikaskuntzaren laguntzarekin egiten dugu. Pozgarri zaigu, hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzak gure hau kulturgintzaren berri zabaltzeko tresna egokitzat jotzia, eta hortaz 2007-2008 urtealdi honetako bigarren alea dugu honako kultur arloa. Bertso gintzari eskainiko diogu, bertsotan blai erakusketari. Udazkena urtero berso garaia izaten da hemen Iruñalde honetan, hemendik ez luzera etorriko zaigu berso aroa, saio, hitzaldi eta halakoekin, hori hilaren bigarren erdian izanen da, baina aurten aurreraturik eta aurrekoaren gainetik erakusketa bat, eta gehiago erakusketa bikoitza edo batean bi. Euskara Kultur Elkargoak prestaturik eta Hiriko alde zarrean, kale berriaren 29an Tafaia jauregian, Baixona beren parean. Alde batetik Manuel Lasarte bersolariari eskainitako erakusketa dago, bestetik hitzak egiten gaitu ezer izenekoa. Honako hau orokorragoa da, eta bertso gintza da hurbilpen bat proposatzen du. Bertso gintza egungo gaztei erakargarria egiteko pentsatua, edo hobeki ohar daitezen jende gaztiak batipat, bertsoketa haien mundu eta haien interesetatik hurbil dagoela. Ez dela zaharren kontua, edo ez bakarrik hoiena. Bertsozaleen elkarteak eta lankuk prestaturikoa bersoak egiten gaitu ezer, eta gidari izanen dugu Unai Elizazu, bisita radiofonikoa berso gintzaren erakusketari. Lehendabizi jakintzazue 4 panel direla, eta hola dagoela antolatu erakusketa eta hoien aurkezpena eginen digu, eta gero ondoren hurbilago joko dugu panel horiek zer dakarten ikustera. Hortaz, Unai Elizazu, txitxerone gidari dugularik, ona zer erakusten digun berso gintzaren erakustaldi honek. Alde batetik transmisioan inguruko panel bat badago, bertan adierazten dalarik bersolariaren belaunaldietako kategoria ez dela eten, txirrita bersolaria zan, eta bertan ikusiko dugu argazki eta bersoen bidez, nola txirritak azken batean Maialen Lujanbiorekin kantatu duen neurri batean, ez? Ez dira sekula elkar ezagutu, baina txirritaren kantu laguna zen Uztapide kantatu zuen Lizasokin, da Lizaso Maialenekin kantatu du orduan, hor badagoela ari bat, biak elkarrekin sekula kantatu gabe ere, badagoela harremana, ez da, nabari da hori, eten hori, ez da gertatu bersolaritzan, eta eten hori ikusten dugunez berso eskoletan, da datozen bersolari belaunaldi berrian, eten kate horrek iraungo duela, ez. Gero dago beste panel bat, adieraziz nola bersolaritza egokitudan garaian garaiko egoeretara. Alegia, ez dela igual bestelako mundutako improvisadorek ezagutzen dugun hori ez, igual geraturik daudela garai bateko beraien kantukeran edo kantatzeko moduan, baizik alegia bersolariak gaur egun kantatuko du gaur egun gertatzen ari denari. Ez zaio bersolariak ez dio helduko orain dela 40 urte gertatutako historiari. Horregatik da oso herritarra bersolaria, horregatik da oso gertukoa, horregatik da horren maitatua bersolaria. Azken baten gaur egun kantatzia 36ko gerraz alperrik dalako. Jendeak, gauza historiko ez bezala, minut gaur egun kantatu behar dena da, gaur egun gertatudan berri horren inguruan, edo jendearen kezka sortu dezaken horren inguruan, ez? Eta pixkat hori adierazten da panel batean, eta ere adierazten da panel horretan nola bersoak zer lortzen duen, normalean hitzekin lortzen ez dana. Hirugarren panel batean adierazten nahi dena da,
bersolaritzaren gaiak, berso gaiak. Bersotan ez dago kantatu gabeko gairik, denari kantatu zaio. Gaur egunean egin dana da pixkat gaien aldetikan bestelako trataerak o bestelako ikuspegiak eman ez, minon ez dago gairik kantatu gabea. Kantatu zaio maitasunari, kantatu zaio herriari, kantatu zaio galtza motzak damakin gazteari, gona motza damakin neskari, Aznarren paperean kantatu dute, Busen paperean kantatu dute, eta bizilagunaren txakurra izan dira. Dena izan da bertsolaria. Orduan pixkat gaiekin hori adierazi nahi da, eta baude gai unibersalak, bertsolariak belaunaldi ezberdinetan gai horiei kantatu dietenak, eta orduan bai hori ikusten da ezberdintasuna, ez? Adibide garbia dago immigrazioaren garaian txirritak nola kantatzen zion immigrazioari, eta gaur egun nola kantatzen zaion, ez? Diferentzia nabarmena da, baina ikusten da gaiak bere hortan mantentzen dirala, eta gai horiei kantatzeko modua gaur eguneratu badala. Jendeak entzun nahi duena, ez? Eta gero azken panela izango litzake pixkat hor ondoan dagazun hori bertsolaritza eta publizitatearen arteko harremana. Harreman oso estua du, azken batean biak gauza bera egiten dutelako. Publizitatea baldin bada minutu batean zerbait esan eta albalin bada jendearen gana iristea, bersoa da minutu batean zerbait esan eta albalin bada jendearen gana iristea. Eta bertan ikusiko ditugu adibide batzuk, nola bersoa erabilidan enpresa askoren publizitatea egiteko bide, bersolaritzako argazki historikoak nola erabili izan diran publizitatea egiteko, eta gero pare bat kuriosidade, nola gero adierazko egunaz, kuriosidadeak, bere izgarri egiten dutenak. Eta gero hauen alako bi gauza estetiko esan ditezkenak, bi panpin ispilu baten aurrean, eta gero alako holtza eta mikrobi, eta gauza diferenteak adierazine dute, baina bertsolaritzarekin oso lotuta dauden gauzak diela, eta gero igual bisitan garbiago azalduko dizuenak. Eta gero horratzean dago beste bideo, hiru telebista txiki, normalen beste bideo bat eman da, baina gaur honea propio ekarri dugu beste DVD bat, jakinik erdal munduko jendea etorriko bala, bertan jarri dugu orain 4 urte ustez, Bilboko Euskalduna jauregian antolatu zen munduko improvisadoren jaialdiko irudiak, eta horrekin adierazi nahi dana da, bersoa ez dela bakarrik gure euskal munduan dagoena, bersoa improvisazio dela, eta improvisazioa ez dela bakarrik hemen egiten, eta bertan ikusiko ditugu, nola kubatarrak improvisatzen, mexikarrak improvisatzen, afrikarrak, korsikoak, azkenan improvisazioa ez delako improvisazioan mundu mailako gauza bada, transmisioan oinarritutako gauza bada, improvisazioa, generazioz generazio pasatakoa, idazten etzekiten garaian kantu bazalako pasatzen zena batetik bestera, eta pixkat hori adierazi nahi diogu, erdal jendeari etorriko dana, eta harrituta geratuko bada kubatarrak erderaz improvisatzen, ulertzera iritsi beharko luke nola euskalunak harritzen gara bertsolariak gaituz. Kultur arloa dugu hau hemen Euskal Herria irratian, Eusko Ikaskuntzaren laguntzaz eta adiskidantzaz egiten dugun saioa. Berso erakusketan sartuta gaude. Tafalla jauregiaren pean, Iruñeko Aldezarrean, kale berriaren 49. Erakusketa ikusten bersoak egiten gaitu garena, bersoak egiten gaitu nor, erakusketak berez izena, hitzak egiten gaitu ezer. Paneletara hurbilduko gara. Bersoa egungo mundu modernoan txertatuta dagoela eta horixe da mezua, Unai Elizasuk azaltzen digu moduan. Bersoak egiteko moduan gatik, bersoetako gaiak mezuen aldetik, gaurko eguneko eta gaztearen sentiberatasunetik gertu dago. Unai Elizasu. Irratietan bersoa eta sartzen ez izan, bersoa irratia egin dezkiola, ez? Argazki kamarai, trenai, garaian garaikua, ez? Gumei kantatzen dugu berso, eta igual inoizue kantatu, eta normala egiten dugu hau itzali aukendu, ea bersoarekin asmatuko luketen zer da. Eta bersua da, Lazkanok 70 kantatutakoa argazki kamarari.
esango zioten, definitu idazu argazki kamera bat. Nik esango banizu, definitu idazu argazki kamera bat, esango zenuten. Hori ez, botoia eman, klik, eta argazki atatzen dena ez. Eta azkan oso esan zuen, lagun maitia nahiago nuke konprenituko bazen du. Makina batek ezin ditzake oker guztiak zuzendu. Nere makinak ez du egiten ez ipinita ezkendu. Asto aurrian jarri ezkero astoa ateratzen du. Badira gai guztiek kantatu zaiela, eta adibidez arrazakeriaren bat gara horremena, ez? Nola arrazakeriaren gaietaian txirritak kantatu zuen. Esplikatzera nua kontuak hijitu jende hoienak, nola dira den gure artean gertatu izan direnak. Alperrak edo mozkorrak dira, erdi lapurrak gehienak, okasilua eta eskandalua faltatutzen etzaienak. Gaur egun bertsoari batek hori kantatuko balu epaiketara joango litzake. Hala da, garai batean txirritak hijituei hala kantatu behar zitzaien. Garaia halakoa zalako. Bueno, eta txirrita galako, ere. Baina, garaia alazako. Kontu da, gaur egunean, nola kantatzen zaion, imerrazuei, estitxuren puntuai erantzuna. Zenbat hijitu dabil munduan barrena, asko izango dira eta zu aurrena. Ez da horren grabea hijituarena, baizik aik marginatzen ditugun danena. Adierazi, nola publizitatea eta bertsoak funtzio bera dutela, ez? Minutu batean jendearen gana iristea, ez? Hemen ikusten dugu, nola BBKak, Aspek, Sagardotegiak, Lagunarok, bertsoa erabili izan dute beraien publizitatea egiteko. Iberduerok adibidez bere garaian, bertsolaritzaen argazki historiko bat erabili zuen bere publizitatea egiteko. Alegia, gaur egun erlojuak Fernando Alonsok saltzen ditu. Edo modeloak, edo alako jendeak. Baina hori ez da gaur egun gomoda. Berduero, argazkia dut. Txuko zure argazkia, bueno, ez dut inola ezagutzen. Esango banizkizu ezintzu dian, hau da Uztapide bertsolari zarra, hau da Xabier Erruzkitze, frontoietako retransmisioak egiten dudan, eta guazen maken imitatu da hori. Hemen dago Aitor Sarasua, bertsolaria, Jon Sarasuan anaia. Eta hemen dago Felix Inurrategi. Inurrategi mendizalea, Himalaia nintzen. Hirurak zian Aretxabalerako bertsoskolako gazteak. Eta normalen, horregatik da bertso argazki historiko bat. Bai, jendeak Felix Inurrategi, mendizalea. Felix Inurrategi, bere anaiak Albertok eta beste mendizalak esan duzela, bera da bersotan altuen egin duen persona bakarra. Bate esan, Felixak mendia jutea da, un koñako, denbora guztian hori joa doinua kantatzen. Eta egia da. Bersotan Blai erakusketa. Bi erakusketa batean, Manuela Sarte bertsolariari eskenia, eta hitzak egin gaitu ezer izenekoa. Urrian zehar hilaren azkenera arte zabalik, Tafalla jauregian, Iruñeko Aldezarrean, kale Nueva, kale Berrian, 49an, Maisona beren parian. Ta gainera, berso ikastaru beresi bat, hau urriaren 10ean izanen da, Maialen Lujanbiorekin, emakumea eta sorkuntza gaia. Bersotan Blai gaur kultur arloa hemen Iruñeko Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta adiskirantzaz eginiko kultur aldizkaria.